Honen kantua ezaituta ahaztu izan da. Ahotzik onena edo akapela saria. Aizea, Ariane Irati eta Ane. Bertsioaren originaltasuna. Maritxu kantua. Karismaren taldea. Saria parkatu. Aimara Espuru eta Peio Gauza. Bueno, kreazioaren beste sari bat daukagu, orain honetan gaztetxoen artekoa. Bihotzaren taupada. ¿Qué fallo, verdad? ¿Qué se tenía aquí? Esto no es de todo, como no está. ¿Dónde está? ¿Está comiendo?